Eskerrik asko, eta egunon, aukera emateagatik hemen egoteko, Rosa eta Bioi. Bai. Eskerrik asko. Bueno, eta ez dakit, aurrekari bezala edo testu inguru bezala, esan nahiko nuke gu, hemen duzue nolabait ere ikerketaren lantaldea eta bar, baina, pixka bat hasiko naiz testu inguruarekin edo aurrekariarekin, bai? Ester Mugertza eta biok 2011an egon ginen hemen, eskola Iztunbila plazan, eta, pixka bat ordura arteo Nafarroan zer egina genuen eta zertan ari ginen azaldu genuen, ez? Eta, ja, garai hartan, hasia ginen nolabaiteko beste planteamentu bat egiten, Nafarrotik gauzak beste modu batera nahita ez egin behar ditugulako, gainerakoan zail xamarra dugulako, bai? Eta orduan hasi ginen bide berri bat jorratzen. Eta hor ikusten genuena zen, ikastetxetara joaten ginenean, irakasleen gandik jasotzen genuena zen, batez ere kezka eta zama, euskararekiko. Kezka, ikusten zutelako haien ikasleek, ez zutela euskaraz egiten, ez zutela maila txukuna lortzen, eta guk hori jasotzen genuen, bai? Eta orduan, etxipen puntu horrekin esan genuen, hemen zerbait egin beharra dago, ze, klaro, gu zerbaitetarako gaude, saiatuko gara zerbait egiten, bai? Eta hortan hasi ginen, bai? Eta garai hartan aurkeztu genituen nolabait ere lan hildoak ziren, egokitu behar genuela lan egiteko modua, formazioan nolabait ere zentratu behar genuela gehiago gelan egiten zen horretan, eta motivazioa eta ahozkoan nahita ez landu behar zela gure eskoletan eta gure institutuetan, bai? Eta hortan hasi ginen, bide hori jorratzen. Noski guk erkidegotik ikasi dugu, hemengo adituen gandik ikasi dugu, Ulibarritik ikasi dugu, eskola Iztunbilatik, Miker taldearen eskutik ikasi dugu, eta hortik bide bat jorratzen hasi ginen, bai? Eta bide horiek zer eman dute? Bide horiek eman dutena izan da, alde batetik, ikusten genuen prestakuntza eskaini behar zela, eskaini behar zitzaiela irakasleei, eta aldi berean baliabideak sortzen joan baldin eta ez baldin bat zeuden, bai? Eta prestakuntza horretan, eskaini genuena zen batez ere, aurreatu naiz, bi adarroiek, bai? Motivazioa, ikasleen motivazioa edo atxikimentua, eta ahozkoa lantzeko prestakuntza berezitua. Eta hor pixka bat bidea egiten joan. Egia esan ez genekien ere oso garbi, agian oinarri teoriko bat bai, baina gero praktikan zer egin behar zen eta nola kudeatu behar zen hori, bai? Eta horretan hasi ginen. Baliabideei begira, baliabideei begira ere horretan hasi ginen. Eta sortu genuen blog bat, batez ere, bigarren hezkuntzan ikasleen motivazioa eta atxikimentua lantzeko. Eta blog horren sorreran ere, pixka saiatu ginen lehen aipatu den koordinazio horren bidetik, beste eragile batzuk egon zitezen, esate baterako, Rosa egon zen, Euskara teknikari bezala, eta bar. Eta ahozko hizkuntza irakasteko webgunea sortzen ere hasi ginen, nolabait ahozko sekuentzia didaktikoa gelaratze horren bidez, gero material hori sarean jartzen, bai. Eta bide horretatik iritsi ginen nolabait, hau da, ikerketara, eta zergatik. Hor ikusten genuen, Euskara sustatzeko bideak ikastaroaren bidez eskatzen genien irakasleei jarduera batzuk gelaratzeko, MSB-ko jarduera batzuk gelaratzeko, eta jasotzen genuen inpresioa zen, inpresio ona, hau da, irakasleak gustora, ikasleak ere gustora, irakasleak batzuetan harrituta, betu ze gauza interesgarriak atera diren, orain ulertzen ditut ikasleak, eta barrez, eta bide hori ikusten genuen. Orduan, aukera izan genuenean, esan genuen, hau ikartu beharra dago, eta horretan hasi ginen, bai, eta hor kokatzen dugu, nolabait ere, ibilbide horren barruan kokatzen dugu ikerketa hau. Eta ikerketa honetan egin duguna izan da, nolabait, ikasleen motivazioak eta atxikimentua aztertu, eta
gainera oso ausartak garenez, esku hartze bat diseinatu genuen, eta esku hartze horren eragina nolabait ere ia ikusten den aztertu, bai. Eta, bueno, hemen gaude, ikerketa horrek eman duena azaltzeko, bai. Eta gu zuzenean ondorioetara joanen gara, bai. Eta, bueno, ikerketa gaiak eskatzen zuen nolabait ikerketa kualitatiboa. Bai? Eta horregatik egin genuen ikerketa kualitatiboa, eta jo genuen Carlos Vilchesen gana, bera, bueno, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea da, baina, bueno, ikerketa kualitatiboan aditua, eta esan genuen, bueno, hau harrapatu behar dugu, zentzu hortan, eta gurekin aritu da, bai? Ez du aukerik izan hemen egoteko gaur, baina, bueno, ikerketaren aktibo bat izan da, bai? Bueno, hor dituzue, nolabait, ikasleen hitzak. Hartu nahi bauzue, minututxo bat irakurtzeko, nik irakurri ordez, zuek irakurtzea, bai? Ikusten da edo irakurriko dut? Irakurri, bai. Bueno, hau, gaineakoak zuek hor ikusten duzuena eta bestela kontatzen dizuetena, bai. Neamak taitek euskaraz hitzeiten du beti. Nik orduan hitzen bat burun gordetzen nun, eta hurrengo eunen esanin nun. Ama kontatzen dit harrituta gelditu zela. Beste adibide bat. 3 urte nituen eta ikastolara lehenengo aldiz joan nintzen. Hor jende guztia zeuden, eta nik bezala oso urduri geunden. Irakaslea iritsi zenean ez genuen ezer ulertu. Nire amarekin txikian nintzenean askotan euskarazko ipuinak irakurtzen zizkidan, edo kotxean euskarazko abestiak jarri. Asko gustatzen zitzaidan, bai? 3 ikasleren bizipenak eta sentimentuak dira, bai? Bueno, ikerketaren ondorioak bi zatitan edo azalduko ditugu. Bata da ikerketa sinkronikoa, hau da, lehenen galdetegiaren emaitzak, bai? Hor duzue galdetegia, ikasleek galdetegi hau 2 aldiz bete behar izan zuten, esku hartzearen aurretik eta gero esku hartzearen ondoren, bai? Eta, hau da, guk jasotzen genuen, hau interpretatu behar genuen, bai? Ikasleek galdetegiak bete zituzten haien ikastetxeetan, irakasleekin, eta, bueno, guri iresten zitzaigun, zenbaki batekin, galdetegiaren erantzuna, bai? Bueno, orduan, ondorioak aipatzeko orduan, 3 kategoriatan bildu ditugu batez ere ondorio horiek. Hau da, beraiek esan dutena, 3 kategoria handi hauetan bilduko litzateke. Eta, bueno, lehen estik eta anak aipatu dutenaren antzera, gauza batzuk errepikatzen dira, bai? Lehenengoa da hizkuntzarekiko lotura afektiboa eta atxikimentua, bigarrena da hizkuntza gaitasuna, eta 3. da barne gatazka. Bueno, atxikimentuarekin hasiko naiz. Orduan, printzipioz ikasleek atxikimentu ona dute, bai, euskararekiko, bigarren DBH-ko ikasleak dira, bai, eta atxikimentu hori, familian edo aurrezkuntzan eta lehen hezkuntzan egindakoaren ondorioa da batez ere, bai. Hori oso garbi ikusten da familia euskaldunen kasuan, bai, A bat, B bat, C bat tipologietako ikasleen artean, argi eta garbi, baina, bueno, etxetik erdaldun diren oroitzapen horietan ere ikusten da atxikimentu ona dutela, bai, baina, bueno, ñabardurak daude. Eta gero ikusiko dugu pixka bat zergatik diren ñabardura horiek. Batzuetan bizipen gaziak izan dituzte eta horiek gazi gelditu dira edo agian beste batzuekin konpentsatu dira eta gazi gozotasun horietan agian gozotasunak irabazi du, bai.
Ikusi dugu bestalde batetik ere, eragile desberdinak daudela, atxikimentuan eragiteko eragileak, noski, familia estua, aita ama eta nahi arrebak, eskola, zalantzari gabe, eta familia zabala esaten dugunean, itxona amonak direla, lehengusinak direla, osaba izebak eta bar, bai? Hemen dituzu ere beste ikasleen beste berbatin batzuk eta nola gogoratzen dituzten familiek emandakoak. Bat irakurriko dizuet, ikusten ez duzuen dako, nire lehenengo oroitzapena euskararekin nire gurasoak eta amatxik kantatzen zidatenean da. Eskola ere bada zalantzari gabe atxikimenturako bidea, bai? 3 urte nituen eta ikastolara lehenengo aldiz joan nintzen. Hor jende guztia zeuden eta nik bezala oso urduri geunden. Irakaslea iritsi, hau errepikatu dut, irakaslea iritsi zenean ez genuen ezer ulertu. Guarderiara joan nintzenean ez nuen euskera ezagutzen eta ikasi nuenean oso ondo sentitu nintzen. Nolabait, poz hori. Eta familia zabala, bai? Garrantzitsua da eta esanguratsua da batez ere atxikimentuan. Ikusi dugu erabileran kontuan hartzekoa dela, baina hizkuntzaren jabekuntzan ez duela halako indarrik, bai? Nire Eibarreko familia etortzen denean, beraiekin euskaraz hitz egiten dut. Elementu simbolikoetara pasatu aurretik, esan nahiko nukena da, beraz, atxikimentu ona dutela, atxikimentu hori lehen hezkuntzan eta aurrezkuntzan egindako lanaren ondorioa dela noski familian atxikimentu hori ere lantzen bali bada hortxe dago, baina pixka bat ikastetxeei eta eskolei begira hori esango genuke, eta DBH-en egindako atxikimentu horren erreferentzia gutxi agertzen zaizkigula. Eta azkenik atxikimentu hori ikusi dugu ez dela nahikoa erabilerara jauzi egiteko, bai? Elementu simbolikoak ere atxikimentu horretan oso importanteak dira, bai? Istorioak direla, kontakizunak direla, kantak, guzti hori aipatzen dute, bai? Beraien diskursoetan. Eta hizkuntza gaitasuna. Uste dut, estik eta oso garbi aipatu dutela, hori etengabe agertzen dela, beraiek egindako ikerketan, gurean ere oso garbi agertu da hizkuntza gaitasuna, faktore garrantzitsua dela euskararen erabileran zein hizkuntzarekiko atxikimentu horretan, bai? Hemen jokatu dugu euskara mailaren pertzepzioarekin, hau da, beraiek nola sentitzen duten, ia ongitz egiten duten, gaizkitz egiten duten, pixka bat guzti horrekin lan egin dugu. Horri, berbatinetan ikusi duzue agertzen zela A bat, C bat, B bi, horiek dira ikasleen tipologiak, horiek sailkatu ditugu eremuaren arabera, hau da, ingurune soziolinguistikoaren arabera, eta hor dituzue eunekoak, euneko 70-etik gora, tipologiakoak dira, euneko 16-79 inguruan B tipologiakoak, eta euneko 15 artio C tipologiakoak. Eta gero familia euskalduna balin bada, tarteko familia, bi gurasoek zerbait dakite, edo bat euskalduna eta bestea ez, edo familia erdalduna. Gure ikasleak batez ere C3 dira. Hemen dituzue, pixka bat beraiek esandakoak, arraroa sentitzen naiz. Uste dudalako gaizki etzegin dudalako asko trabatzen naiz. Desoreka sentitzen naiz, deserosoa sentitzen naiz barkatu. Nire euskara oso ona ez delako. Zaila egiten zait, euskaraz hitz egitea, oraindik ez dakidalako aditzak konjugatzen. Hori ere,
ikusi dugu, bai? Hau da, oso garbi agertzen da haien diskursuetan ekuazio bat, eta ekuazio hori da hizkuntzarekin kostu etekinen ekuazioa, irabazi eta galeren ekuazioa, bai? Orduan hor, zaku hortan, ze aldetara jotzen duen kontuak ikusi dugu, bai? Orduan, eskolari begira ikusi dira zenbait kontu, eta da, irakaskuntza garapen hurbileko eremuan kokatzen denean, arrakastarako aukera gehiago daude. Orduan ikusi dira, poza, pixka bat zailtasuna batzuetan batzuk ez zaidalako ateratzen, gustora, jakintxua eta betea. Hau da, nolabait, bere garapen hurbileko eremu horretan kokatu da irakaskuntza, zailtasuna ditu, baina zailtasunei aurre egiteko nolabait eremu horretan mugitzen da, bai? Edo prozesuaren gaineko gogo eta egina du, orduan, buelta eman aldio ikasle horrek dituen zailtasun horiei, bai? Bueno, erraztasuna, maiztasuna edo eta ohitura hori ere asko aipatu dute eta agertu da, baina hor ikusi dugu sarritan erraztasuna, maiztasuna eta ohitura nahasi egiten direla, eta ohituranen azpian dagoena da, agian erraztasun falta bat edo maiztasun falta bat, bai? Eta hemen bizipen sentimentuen eta zailtasunen nolakotasuna eta gradua importantea da ikustea, ze olakoak aipatzen dituzte, bai? Hau da, batzuk beldurra, beste batzuk lotxa, oso deseroso, ongi baina deseroso, arraro, segurtasun gutxi baina arro. Pentsatzazue, beldurra sentitzen duen ikasle batek, ze indarra jarri behar duen, eta ze ahalegina egin behar duen horri buelta emateko, bai? Eta hemen dituzue beraiek aipatutako sentimentuak, bai? Sentimentu positiboak, hor dituzue poza, zoriontasuna, laitasuna, alegria, eskuzabaltasuna, arrotasuna, erdikoak edo deitu ditugunak, urduritasuna, aspergarria, zaila, arraroa, eta negatiboak gure ustez, bai? Tristura, lotxa, deseroso, desagertu, haserrea, amorrua, hauek denak beraiek aipatutakoak dira, bai? Eta badira euskara mailarekin arazorik ez duten ikasleak, bai? Baina arazorik ez dute, bi kontutxo ditugu hor. Bai. Ez. Eliestinari. Bai. A ver. Bai. Bai, euskara mailarekin arazorik ez dutenak dira, batez ere atxikimentu ona eta erabilera ona duten ikasle horiek, bai, orduan ez dute arazorik, aurrera egiten dute, baina badira beste batzuk euskara mailarekin arazorik ez dutenak hizkuntzatik aldendu direlako, bai, pixka bat aurrerago ikusiko ditugu. Eta hirugarren faktorea, Rosari hitza eman aurretik, barne gatazka da, bai, ikusi dugu ikasleen diskursuetan desoreka dagoenean atxikimentu eta ezagutza eta erabileraren artean barne gatazka agertzen dela eta oso garbi aipatzen dute, bai? Naiz eta barne gatazka hori maila ezberdinetakoa izan. Eta hemen, barneko hizkuntz gatazkaren irudi horretan, ikusten duzue, barne gatazka duten horiek dira gaitasuna, gaitasun maila desberdina eta atxikimentua badute, horregatik, gogoa dute, baina ezin diote heldu, gero, urrundu diren horiek dira barne gatazkarik ez dutenak, erabiltzen ez dutelako ez atxikimenturik, ez gaitasunik, eta barne gatazkarik ez duten horiek, baina atxikimentu ona eta gaitasun ona duten horiek, batez ere A bat tipologiakoak eta B bat tipologiakoak. C bateko batzuk ere badira, ez hor. Eta lehen aipatu dudana bai, ekuazio,
ekuazioa ez, ambivalentzia ikusi dugu, bai, maitasun gorroto ambivalentzia barne gatazka horretan, ez? Eta zer gertatzen da pixka bat hor, bai? Ikasle askok hizkuntza gatazka bizi dute, eta maitasun gorroto ambivalentzia hori, maila nahikorik ez dutenean hori gatazka iturri bihurtzen da, eta beraz hizkuntza antsietatea sortzen da, eta lehen aipatu dudana nolabait hizkuntzaren gaineko informazioa dutenean, gatazkari aurre egiteko gutxieneko laguntza edo badute, bai? Hemen duzue beste irudi bat, baina, bueno, azken finean gauza bera azaltzeko, bai? Kasu gehienetan oreka positiboa da, atxikimentua eta ezagutza maila berean. Baina oreka negatiboa duten hoien artean, batzuk hizkuntzatik urrundu egiten zaizkigu, bai? Bueno, Rosa jarraituko du. Bai, egunon, nire txanda orain, bai. Jolika erroratu duen bezala, egin genuena izan zen, bueno, bi irakurketa mota. Galdetegia pasatu genuen lehenengo erregistroa jaso, gero esku hartze bat egin zen, 5 asteko epean irakaslek 3 saio gelaratu behar zituzten, gero azalduko dugu pixka gehiago saio horiek nolakoak ziren, eta gero galdetegia berriro pasa, bigarren erregistroa jasotzeko. Eta orduan hor, tarte bat pasatu zen, horri deitu diogu ikerketa diakronikoa edo irakurketa diakronikoa. Egia esan da, baliabideen arabera moldatu ginen, eta oso epe laburrean, eta saio gutxi izan da, 3 saio besterik ez, 3 ordu, ikusi nahi genuen ze gertatzen zen. Azken finean zen Jolik hasieran aipatu duena, genuen blogean, lehenengo urratsak emana genituen blogean ze eskuartze estilo bat nahi genuen, ezaguarri batzuekin, oso saio irekiak, baitzen ez zituztenak, iritzi guztiak kontutan hartzeko, baina jakin nahi genuen, lehenengo ebaluazioak oso onak ziren, sensazioak oso onak ziren, bai irakaslenak, bai ikaslenak, baina frogatu nahi genuen, ja benetan aldaketa bat sortzen zen, edo ez. Eta genekien pixka bat zela kontu komplikatua. Ez da asko landu den ikerketa mota, gainera oso esku hartze motza eta ikastetxe batean bakarrik gela batean egiten genuen, eta bar. Baina, hola ere, ikusiko dugu zer gertatzen den, eta hortik ikasiko dugu. Eta orduan, hau da ez? Gure lana izan da, eta pixka bat irudiari erreparatzen nahi dugu, jakina guk jasotzen genuen, olako testuak jasotzen genituen, diskurso guztiak lantzen genituen, eta hau imaginazazue badela lehenengo erregistroa, eta hau dela bigarrena. Hemen ez genuen konparatzen multzo osoa multzoarekin. Egiten genuen zen ikasle bakoitzaren lerroa konparatu urrengo ikasle berak, kode baten bidez bagenekilako nortzen, urrengo, bigarren aldian hau eskuartzea bukatuta, zer erantzuten zuen. Ea aldaketaren bateo somatzen genuen. Esan behar dugu, lehenengo irakurketan, ikusi genuen erantzunen arteko koherentzia handia. Onerako eta txarrerako. Onerako, esaten genuako, ez dute edozein gauza erantzun, egia esan da zintzotasun handia ikusi genuen eta harrituta geratu ginen botatzen zituzten gauzekin, batzutan katarsi moduko bat ere somatzen genuen hor botatzen zituzten gauzetan, baina, klaro, hori koherentea baldin bada da, sendo samarra delako, ez da bigarren debeatzen izan, haien iritziak igual, ze punturaino ziren haien iritziak edo familian jasotakoak edo gizartean politikoko zuzena dena hori ez dugu epaitu, hor betzen botatzen zena, baina errepikatzen baldin badira bi aldi galderetan hori da badutelako ja barneratuta eta orduan aldatzeko saiago a priori, ez? Eta la ere, ikusiko dugu, hortan esan behar dugu batzutan ez dela aldaketarik izan, pertsona bat, ikasle batzuengan, hola da, baina aldaketarako santzu batzuk bai ikusi ditugula. Orduan, neurriko arrakasta esan dezagun duela eskuartzeak, ezin da orokortu, inolaz ere, baina zerbait mugitzen dela bai. Orduan, guk deitu diogurriei, pixka bat aldaketa santzuak izan direla. Bai, bizipenetan,
Esan behar da, lehenengo eskuartzearen lehenengo saioan, pixka bat norberaren bizipenak, norberaren sentimenduetan sakontzeko tresna zela, eta horri esker, bai ikusi dugula, bigarren galdetegian bizipenak aberatsagoa zirela gauza. Denbora mazitzaienean pixka bat horri, irekitzeko edo barnera begira egoteko denbora batez, gauza gehiago ateratzen zirela. Baina, guk batez ere, nahi genuena zen ikusi, jarreretan, motivazioarekin lotutako jarrera horietan edo mundu horretan, bai alde afektiboa, kognitibo eta konduktuala ea mugitzen zen. Eta ikusi ditugu gauza batzuk espero genuena edo bilatzen genituenak eta beste batzuk espero ez genituenak. Gehien ikusi ditugun aldaketak batez ere maila afektiboan izan dira, kokatu dira, bakan batzuk edo batzuk maila kognitiboan eta oso gutxi maila konduktualean. Egia da, nik uste dut, konduktuala baldin bada pixka bat, portaera joera, hola egingo nuke, hola egin nahiko nuke, hori dela, uste, zaiena mugitzen. Lehenago osagai afektiboa edo mugitzen da, gero maila kognitiboan aldaketa batzuk egiten ditut, eta horrek eramango nau zerbait egitera edo pentsatzera. Portaera joera, portaera reala beste kontu bada, badakigu, baina behintzat intentzioa daukat ez dakiz ere egitera. Gero ingo dut edo ez, beste baldintza sozial eta gauza asko baldintzatuko naute, ez? Baina, orduan guk hemen ikusi duguna da, hemen saiatu gara kokatzen eskema honetan laneko eskema bada, guk erabiltzen genuena. Osagai afektiboa mugitu baldin bada izan da, lehenengo galdera erantzuterakoan kokatzen ziren adibidez epel eta gero positibo. Edo gaizkik, oker, oso sentimendu okerra, eta gero, epelago, nolabait mugitzen zen, ardatz honetan mugitzen ziren negatibotik positibora. Bai euskararekiko edo gaztelenarekiko, bi hizkuntzei buruz galdetzen genien. Eta bai interpretatu dugu batzutan, haien esateko moduan, zera bat libre ziren nahi zuten bezala galdera bezitzaien jarraibiderik izan, galdera hartu, eta haiek erantzuten zuten, batzutan adierazten zuten hobeki euskararekiko edo epelago txarrago gaztelaniarekiko. Ez hasieran zaten zuen, gaztelania oso ongi, eta ez gaztelania oso ongi, baina hobeki, sentitzen naiz hobeki, olako aldaketak baldin baziren, bi hizkuntzei buruz ibiltzen zirela. Hori izan nahi dut, orduan guk kokatzen genituen adibidez kasu honetan, aldaketa edo ardatz honetan aldaketa positiboak, nolabait ulertzen genuen eskuartzearen aldaketak, eskuartzeak lortu azuela nolabaiteko mugimendua positibora, eta beste ardatz honetan, moreak, baziren, espero bilatzen ez genuen gauza bat printzipioz. Kasu batzutan, gertatu zen, sentimenduak okerragoa zirela. Baina, espero ez genuen hori azaltzeko, zorionez beraiek eman ziguten pista, ze kasu, bi salbuespen kenduta, edo, oso gauza salbuespen gutxi batzuk kenduta, guztietan okertze hori ere azaltzaren ondoren bete aipatzen zuten, edo hizkuntzaren funtzionalitatea edo haien gaitasun falta. Eta guk hori interpretatu dugu, nolabait lehenengo erregistro erantzuterakoan politikoki zuzenagoak edo izan zirela, edo autozensura gehiago izan zutela, eta eskuartzearen ondoren zerbait hor askatu zitzaiela, eta noa eta kontatzen dut. Orduan, hori ikusi da, eta adibide bat, igual, hemen daude berbatin batzuk, eta igual, azkena hoberena. Euskaraz ari naizenean nire sentimentuak dira, lehenengo aldian pertsona gazte horrek erantzun zuen, normalak, ez txarrak ez onak. Zenbat ere guzti, bota zuen horrela. Baina bigarrenean esan zuen, txarrak, nire hizkuntza arraroa, ez naiz ongi espresatzen. Sorionez, txarrera lerrokatzearen azalpena ematen zu, eta ia gehienetan ematen du, nahi eta egin dutela, baina, guretzat, sorpresa izan zen, ez genulako printzipioz biletzen, baina azalpena beraiek eman ziguten. Gero esan du, mugimendu gehienak maila horretan eman ziren. Gero, osagai kognitiboa ere zer mugitu zen, baina batez ere, eta hemen aprobetxatuko dut pixka bat kontatzeko, 3 saioak, pixka bat egokitu genuen, bloga zertxo bat ezagutzen baldin bazue, proposamenak, gelaratzeko proposamenak multzokatuta ditugu norbanakoari begira, hori esperientziak eta nolakoak diren,
Gero, bigarren multzo bada gertuko hiztun taldea, horre gertatzen diren fenomenoi buruz pixka bat hausnartzeko, haien jarrera baina gehiago taldean, lagun kuadrilla eta bar. Eta hirugarren multzoa da, hizkuntza ekologia, euskara munduan, beste munduko beste hizkuntzak eta bar. Orduan, hiru multzo horiek, hiru saio ziren, basan genuen bat, eta bat. Eta hirugarrena bazen, tribuen berbako bideo bat ikusten zuten, gauza gehiago egiten zituzten, baina tartean zen euskararen tamaina munduan. Eta horri buruz, pertsonali adibidez geratu zitzaion, eta esaten zuen, lehenengo galdera izan zen, lehenengo erantzuna, galdatu zitzaion, euskara bost hitz hauekin lotuko nuke, nire sentimentua kontutan hartuta, hori zen planteamendu, eta esan zuen lehenengoan, zoriona, posa, askatasuna, zonki. Bigarrenean, harrigarria, txikia, handia, sorpresa eta mundua. Gure hizkuntza mundu osoko hizkuntzen artean bederatzigarren taldekoa delako. Hori ez da ulertzen, ez baldin bada ulertzen, saioa egon zela, orduan, hor geratu zitzaion, eta gero horri, berak, behintzat, bere euskararekiko pertzepzioa aldatu zuen horretan. Eta horrelako gutxi egia esan da, baina badaude. Eta, hori pixka bat osagai kognitiboan eta konduktualean egon badaude, gutxienak, baina, adibidez, unibertsitatean euskaraz ikasi nahiko nuke, gehiago hitz egin nahi dut lagunekin, gehiago erabiltzean, gustora moldatzen naiz gaztelaniaz, nahiago nuke euskara gehiago erabili. Hau da, horlako gauzak agertzen hasiak ziren, kasu batzuetan, bigarren erregistroan agertzen ez zirenak lehenengoan. Baina, orain aipatuko dugu, ez zirela orokorrak. Hori ziren pixka bat, printzak eta hola. Onaino pixka bat ondorioak. Nahiago izan dugu ondorio atala hasiera, igual pixka bat desordenatuan geratu da, baina norala pixka bat mami gehiena hor dagolako gure ustez ikerketak eman duena eta eman ez duena. Eta pixka bat bai, igual hobeki ulertzeko hartuko ditugu pare bat minutu, nola egin dugun azaltzeko. Ikusi duzuenez, azterketa sinkroniko eta diakronikoa izan da. Nagusia izan da alderdi kualitatiboa, oda galdetegien azterketa kualitatiboa, diskursoen analizia, baina kuantitatiboa ere sartu genuen, guri zalantza baldin bagenetuen pista batzuk izan alizateko, galdera erabilerari buruzko nota bat ere jarri behar zuten, batetik 10era, eta olako galdera kuantitatiboagoa zeuden, baina nagusia izan da kualitatiboa. Eta hau da garrantzitsua gurtza mitologiaren ikuspuntutik, uztartu genuela prozesu osoan esku hartzea, hausnarketa eta ikerketa. Eta aldi berean genuen dena kudeatzeko, egia esan da, aberasgarria izan da, baina honek eman diola ikerketari aberastasun handia. Eta orain arte ez ditugu aipatu, baina irakasleen laguntza osoa, haien lana izan da bitartekaritza, ikasle eta gure artean, beak eta egiten zuten aldi oro, nola sentitzen ziren beraiek, irakasleak beraiek, nola ikusten zituzten ikasleak, horre beak eta lan potente bat egin zuten, eta gero hausnarketa ere bai, prozesuaren hausnarketa, eztabaida taldeak egin genituen beraiekin, Carlos Biltxesen laguntzarekin, eta bar. Orduan irakasleen guk pensatzen dugu, eta hola da, ikerketa igual, diseinua eta hori Carlos Joli eta Irurok ibili garela batez ere, baina ikerketaren lantaldea deno garela irakasleak barne. Eta denborak ematen badit, bai labur kontatu, pixka bat ikusi ditugun indarguneak, prozesu honetan, eta olguneak. Metodologia ipatu duana guretzat, batez ere hori, iruki hori, oso ona izan da guretzat, asko ikasi dugu eta emankorra izan da. Ikusi dugu beldurra bai genuen hasieran tresna egokia izan dela diskurtsoak jasotzeko, gero gure gaitasuna ongi interpretatzeko edo ez, beste gauntu bada, baina hor badago materiala eta badago zer ikusi eta ikasleek bota egin zituzten gauza asko eta gauza asko esan zituzten. Orokorrean sensazioa oso ona zela eskuartze saioen ondoren, batzutan esaten zuten irakasle, ez dakizu inoiz, ikusi ez ditudan gauzak inoiz, ikasle batzuk inoiz adierazten ez dutena, eta lortzen dela saio horien bidez, oso izara bereziko saioa dira, ez dira ipaitzen, hori lehen piskat esan dut,
saiatzen gara irakasleen parte hartzea mugatzen, ez dute baldintzatzen, entzule gehiago eta ez iztunak protagonistak dira ikaslea, oso balorazio ona, eta gero irakasleen eta ikastetxen prestutasuna hori pixka bat ere lehen esan dut. Aholgunea denbora mugatua, 5 astean egin behar dena, laburra ere 3 saio, maiztasuna eta intentsitatez ere laburra, eta, klaro, egin dela zikloan gela batean. Orduan, hau orokortu behar da, luzatu behar da, orain azken zatitxoan Jolik hartuko du berriro hitza eta itzengo du hemendik aurrera zer ikusten dugun, baina hori orokortzearen beharra eta ikastetxe osoa inplikatzeko beharra ere ikusi dugu. Barkatu. Estripua. Bai, labur, nik uste denboraz ere mugan gaudela, orduan, gu beti aurrera egiten dugunez, hemendik aurrerako ideiak, botako ditugu, bai, helburua zen pixka bat ikustea, MSBek ze ematen zuen, eta gure ikasleak nola zeuden, ez? Eta orduan, hor ikusi dugu, 3 ataletan behintzat lan egin behar dela, lehenengoa litzateke ikaslei erreferente simbolikoak eta kulturalak ematen DBH-en, batez ere, hor utxunea dugulako, gure ustez. Bigarrenak egingo lioke erreferentzia nolabait ere hizkuntz gaitasuna indartze horri, eta indartze horretan, iruditzen zaigu ahozkoa indartu behar dela, eta horren lanketa sistematikoa eskoletan sartu behar dela. Eta hirugarrena, pixka bat ere, atxikimentu hori kudeatzeko eta hizkuntz gaitasun hori kudeatzeko nolabait ere ikasleek baliabidea behar dituztela, barne gatazka hori ulertzeko eta nolabait dagoen egoerarekin aurrera egiteko, bai. Orduan, baliabide horiek batzuk sortuak balin badaude ere, egokitu eta gure asmoa litzateke nolabait horiek programatzea eta posible baliz DBH osora zabaltzea, eta ikusten joatea ere pixka bat ikerketarekin ongiari garen, aurrera egiten dugun, ez dugun egiten, eta pixka bat ibilbide hori egin. Dena dela, Rosak aipatu duen bezala, ikusten dugunean ikasleen atxikimentua lantzeko beharra, pixka bat oinarritzen gara, MSB-en agertzen diren jarduera horien formatuan, nola landu behar diren. Hau da, inolaz ere ez, jarduera horiek landu gero azterketan sartzeko. Ez. Pixka bat gehiago badira, hau da, ikasleak enpoderatzeko esango genuke, gaur egun asko erabiltzen denez hitzau, haien barne gatazka horiek eta kudeatzen, bai. Beraz, eta aldi berean irakasleekin batera joatea, hau da, irakasleak ere trebatzea, pixka bat ikasleak non ditugun ulertzen eta zer den egitekoa baldin eta pixka bat aurrera egin nahi badugu hizkuntzaren erabilera horretan, bai. Eta, eskerrik asko, alde batetik nik uste zuei entzuteagatik eta aukera emateagatik, baina gure aldetik egitasmo honetan parte hartu duten irakasle guztiei nolabait ere gure lan egiteko moduan zelako, egin behar duzue hau, ez? Nolabait sinistu behar duzue honetan probatu hauek, ez? Hau da, nahiz eta prestatu, baina pixka bat, horrela lan egin behar dugulako, ze ez dugu astirik, hau da, dena ikustarazteko eta gero lanean hasteko, ez? Pixka bat hor mugitzen garelako, gero, ikastetxe horiek ere nolabait prestutasun hori erakutsi dutelako, ze DBH bigarren mailako gela bat hartzen zen, ikasle guztiekin eta bai. Lantalde honi gabe ezinezkoa izanen zen ikerketa hau burutzea, eta nire aldetik, ez dakit, ni joan itzen Rosa eta Carlosengana nolabait ere tematuta eta pixka bat atzetik, eta eskerrak beraiek,
ezer gutxiren truke lan egin dutelako, eta ordu asko pasatu dituztelako honetan, bai. Eta pasio handiz, eta lan egin dutelako ere, bai. Eskerrik asko.